ikusten da Euskal Jaialdiak aurten, eta hemen ikusten dituzu ja preparauta jardungo da bena. Esango duzue zeintzuk arituko dira kompetizioan, lehenengora pestal izango dabe, gero kompetizioa. Aizkorarekin, Goizeder Beltza, Alex Zikon, Odei Ezpeleta, Julen Mendieta, Arri jasotzen, Olaia Ezaola aukiko dugu, Zinga eraten, Nerea Egurrola, eta iparraldeko jokuekin Carlos Arizabaleta. Betiko moduan, bi parte aukiko ditu ekitaldiak. Lehenengo eta behin izango da exhibizio modukoa. Eta hori ikusiko dut, kirolari guztia, bakoitzak ingo lan batzuk, eta gero amaitzeko izango da kompetizioa, hiru ekipotan banatuta egongo dira, eta hori erabakiko da zein dan aurtengo txapelduna. Orduan, lehenengo Carlos Arizabaleta aukiko du, hori ikusten duzue eskultura handi horrekin lasto jasotzen, eta minutu bateko da lastu altzatzen. Gero. Osea, ayuda, socorro. Ba ez dakitzein ja, nire bizitzakin. Ondo entzaten duzu, ez? Bai. Inatxo forma libidi nintzen. Aizi altzatzen ez badana ondo, baina aizi altzatzen bada de repente. A ver, arazo teknikoa ja konpondu doz, ondo da. Bueno, esandako moduan, gare Euskal Jaialdizan 27. edizio honekin hasteko, eta esandako moduan lehenengo eta behin ikusiko du Carlos Arizabaleta lasto jasotzen. Minutu batian zenbat altzaldi egiten dituan, hortze dauka Odei kronometroak preparauta, orduan
zeuek esaten duzuenean, hasi. Tapatzen dut hau, Bale. Iriste itxeko. Hortze lehena, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrena, hortze zazpigarrena, zortzi, behatzi, hamar, hamaika, eta hamaika altzaldi egin ditu zalo bero bat. Gaude beruak ikardukia tokapatue kirolari ez da den alditza. Eta ontze jarraitzan Olaia eta Ola arrizatotzailean zandia izango da. Bera 50 kiloko zilindruakin jardungo da, 15 jaso aldi egingo ditu. Hortzelena, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, hori da, salboak egon, demazeko berua dauta. Seigarrena, jaberez lan nekeza da. Zazpigarrena, zortzigarrena, bederatzi, hamar, hartu arnazia, hori da, animo asko. Hortze, hamaikagarrena, hamabi, hamairu, hamalau, eta hamabost. Zalo bero bat, Olaiandako. Eta ointze hurrengoa ikusiko duguna Carlos eta Nerea minutu batian ingudia jasotzen, batak 16 kiloko ingudia jasoko da, Carlosek, eta Nerea 10 kilokua. Bueno, ia konportzen dela zen eta gitokoekin eta errekotxe kulturari elkartekin eta tokizia. Hartzen dugu toki bat, bere baitzeko, zarazaren gutxiena, kontarantzeko abezi bat arreglago espolitatzeko, para que podamos hablar todos importantes. Bueno, ello que sí, llegado eta guaziko gara, igual ya preparauta dakau ingudiakin hortze Nerea, eta minutu batian arituko da. Bost, hamar, mabost, hogei,
hamar, como no, los aplausos hogeita hamabost, para que sepan los premios. berrogei, berrogeita bost, berrogeita hamar, berrogeita hamabost, hirurogei, eta hortze hirurogei dira goizan, justo minutu batian, zalo bero bat nire handako, Niretako saria, irabakia berroi, bera, Xavier Cerro, karteko eduren irabazia, Peñan, Garaia, Lendro Abarrera, Eneko Ortega, taldeko saria, Grupo Eniko, eta gero, lehenengo aldiz, emango dugu sari berezi bat. Vamos a dar un premio especial, la pelea de nuestras guerreras. ¿Dónde está? En el puesto, carrera, pues hace unos años, hace varios años, en el solían disputarse todos los puestos, pero especialmente este puesto, este premio especial que vamos a dar, es nada más y nada menos al Farolillo Rojo. Chavo de Tobar. zalo bero bat jasotzeko, hirurogeita bat altxatu ditu. Caso de Beni. Chavo de Tobar. Campeoia, mila esker. Ia bat, bigarrenaki, azten garaz. Aimar Madina, la berrekoa, taldeko esatu, bigarrena, txalokoa, Aimar Medina, Ulma taldekoa, eta Ángel Lemongoza, trofeoa. Kaso dezula. Ia hirugarrena, Xavier, barkatu, Urko Vidal, limusin taldekoa, hirugarren tapoia, okupauko txapelduna, hirugarrena, Iker Etori Castillo, Etorri Tabernetakoa, Moteza premizua, aurra pau, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena. Garo Ugarte, Aimar Madina, eta Urko Vidal, Txalo Beroa, mila esker. Ez guen hori itxeletxe geroz genian esaten du una foto de familia eta genian irabazle guztiak eta esforzo guztiak.
Olaia jarriko dau, 50 kiloko puntuakin, 8 altzalde ingo ditu. Eta gauan ez izatik. Eta Moritz, oso onerako oniguen, Moritz, trofeua emoteko, oso ondo, jaso berroak edo mesua, jaso mesua, individu batik, hola, premio compatibilidad, gran premio Moritz, esegerrak edo nahi, gure esponsorari, mila esker,
eta lortu galako batiak improvisazioan, megafonia baten abestia, orduan, ointzeko operazioen moduan, desafioa hasi da honek, batekikan horretan nameta ditugu, eta bestekikan estrategia eta txikos, zurtika enborra erabiltzen ari dira, gero jarraitzea, eta jarraitzen da benian, irudik batekin eta karrozek eta ametsa, biegu atxurrarekin igual.
beroak eta animoak emona dizkatzuet, Opa Biurri, opa Carlos. Te ha dado envidia, ¿ok? Te ha dado envidia. Bueno, eta bide batez, esango duzuet, azken nobeladia dakaula hori ikusten duzuen sombria baten azpizar Janire gure lankidea, lehenengo aldiz jaialdiza, streaming bitartez emoten ari gara, YouTubeko gure kanalian eta kanore YouTubeen, eta nahi beste aldiz ikusi ahal izango duzue gaur jasauta be, gero nahi baduzue errezipatu, eta lagunerietan esaldia etorri, hor egongo data ikusteko modua. Animo asko, demazeko beruak antzaliek, da bestiok ezen esen batetan baldin bagoz, zegoen alegina bikoitza da oinduan. Ikusten duzuen moduan, goi mailako kirolaritza dakau, betiko moduan. Eta ikusten duzuen moduan, nekin ari dirana ez da bat bergeza. Batetikan enborra erabiltzeko, aizkora barik azurra ari dira erabiltzen. Eta Biurrik ez du bakarra. Orduan, zalo beroak merezi da bela, pentsatzen dut,
denborra mozteko, baina ondo erakutsiko duzuen moduan, habilidozu badira eta eurak denborra moztea lortzen dabe atxurra erabiltzabe. Animo, bilurri, ya badakazu. Hori baino, enbor potolu hau abe moztu dutu zeztu bakarrarekin dauze behingo dutu. Zalo bero bat, biurri beria amaitulo. Ikusten duzu esku bakarra erabiltzabe, benta erremita egokitza erabiltza lortu da horreno amaitzia lana. Eta horte dakau beltza, indio geratzeko zatiko bat. Hauze badoia, animo. Badoia. Badakazu hori be. Animo, errezetatena Amerikan animoak egoten dira modu errezian, baina ikusten dauzuen moduak emateko lana daka honek. Zalo bero badentzat. Ikusten duzuen pedako kirol gogorra da, nori ikusten duzuen eskala zatotzen, zelan dabilen nerea, eta jarraitzan zingarak estaldi zaingo duzu. Garbitzen lurra, batzingekin aritzea dalako bera beste jarraitzan. Ikusten duzuen modua, denetarik egin izaten da behamen. Eta badoia zingak hartzen aberabe. Nerea egurrora dakazue horte, zingekin, erakustaldi baten goduzu. Ikusten duzuen moduan, gerokan ezkagitza dakautzen kiroletan bez. Eta gainera bera Euskal Herriko txapelduta dakau. Primeran ari dira neskabe, kirol gogor honetan, eta oize erakutsiko duzu zinekin zelan aritzen da bera. A ver, vamos. No, ahí no.
Maider! Lehenengo huetzi hain dago. Apa, Nerea. Eta hontze bai, hontze ja kantzerio jarriko gara, hori kantzeko dalako benetako lehia. Eta lehen esan dutzueten moduan, hiru ekipotan jardungo dabe jarraitzan. Batetikan, Odei eta Mendieta eta Carlos ekiko dugu. Betetikan, Beltzat, Ikon eta Olaia. Eta hirugarren taldean, Ilurri, Etxeberria eta Nerea. Zuzen duzuen moduan, nasa egingo modalidadea, aizkola, arritza eta txinga. Eta hauze da ingo dauden lana. Lehenengo sortu porte aizkolarekin,
kortera, batetik Nerea eta Carlos Inezek buelta bat emongo dabe, eta Olaiak 3 pasoaldi egingo ditu golarekin. Eta hori gitzi balitz, amaitzen da bendian sortu korte horrek eta tartekatik asko beste lanak, 10 buelta egingo dabe antzutiketan. Horre lana, lehenengo amaitzen da behen taldia, hori izango da, aurtengo Euskal Jaialdiko txapelduna. Baina gaze, tandendako kopak ekarri dut, lehenengo, bigarren eta hirugarren txandara banatuko dut, amaieran. Baina, esandako moduan aurretik, lan asko da gehitzeko, atzera bezango dutzuez, 8 korte egin beharko dabe zaizkorarekin, 2 kortetik, 2 kortera, batetik Nereak eta Carlosek zinekin buelta bat egingo dabe, eta bestetik Olaiak 3 pasoaldi egingo ditu golarekin. Eta amaieran 10 buelta antzutiketan. Horre danak, lehenengo amaitzen daben hirukotia, hori izango da aurtengo txapelduna. Momentu. Vale, hacia el libre albedrío, que es dicho que Ja, preparauta ikusten dut, atzera bezango dutzuela eta dozkola taldeak izango batzen osatuta, Odei Mendeta eta Campos batetikan, beste Atzikon eta Olaia beste taldean, eta Biurri, Etxeberria eta Nerea hirugarren taldean.
moduan tronkoak amaitzen da benia, kezkatuta beste lan batzuk ikusiko ditu, atetikan bolarekin ikusiko doan argitatzen zaila, eta beste taldietan tximekin arituko dira.
ondo, Carlos. Bigarren taldea. Eta hirugarrena bea, tira bueltak ematen. Bi vuelta. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi, Txikonek. Bederatzi, azkenengo bueltia. Claro, gero bat, ondo geto amaitzu, eta batatzen dago, eta ez dut pintatu kokiko dabe, beste lanik eitzeko, ezak eitzeko dabe nahi. Bai. Hala, zaritza banatzen hasiko gara. Gogoratzen dut zelan geratu da talien ordena, lehenengoak Biurri Etxeberria eta Nerea izan dira, bigarrenak Oden Mendieta eta Carlos, eta hirugarrenak Belka, Txikon eta Olaia. Baina hori bai, eskatuko dut txalo bero bat taldien dago, dana primeran egin dira, eta rematzeko lan egin dago beste behin. Eta hain mendia zabalduko dut, kopekin pasabal izateko, zari banak egia aitzeko. Silvia dagoen tokian ondo. Zorionak! Orei! Zorionak, orena, sala! Bueno, entzun duzue, Odei honena da, berandako, baina esandako moduan danak eta peluna mantza dira, hemen berendako kopa kakao. Eta, hasiko gara banatzen. Hirugarrenakin hasiko gara, eta hortze doiak, zaritza banatzera. Hirugarrena bera, Belka, Txikon eta Olaia, prepara kopa banak jasotzeko.
Ole, Mendeta eta Carlos, preparo zeuen kopa jaseiteko bai. Salo beroa. Salo bero bat, argazkiza bigarren taldeari. Hala, oin, ku preparatzen ja, lehenengo taldea, txapeluna, Salo beroa, Biurri, Etxeberria eta Neneari, eurak amaitu da berena, lehenengoa. Hortze diuti, zera kopa bari gainituko zen. Erretratua hortze parabero bebai. Ikusten dauzu, zerako laguntzaile pina datau, zeran ekartzen da kopa. Hori da, zuzenian emititzen segitzen dugu indio be, gero hola zego ebe ikusia izango duzu zerako lana intzituen gaurko egunian, Euskal Jaialdi honetan, eta hon, danok alkarrekin etarako familiza argazkitza. Eta hola, nagurtuko dugu aurtengo Euskal Jaialdiza, betiko moduan, eta Euskara Elkartean eskutik antolatutako jaialdiza. Biurri eta bere taldea atzera bere emateko espektakulua induzue, erakusi dabe, zebaitik abez egiten dabe horren bezorketa bere goiko mailan beti, da zoriona laneri, egindako lana gaitik, eta horren ondo aditzia gaitik. Goza hori hori horretatzen duzu. Profesionala unitatea. Eskerrik asko, ikusten dugu talien guztieri be, espero datorren guztian atzera be, godako jaialdi bikaina eskaintzeko aukera aurkitzea, eta beste